www.radiogorgia.info. Iruñeko aur eskoletan aurrak euskaraz matrikulatu nahi ditugu. Azken hilabeteetan Nafarroan euskararen aurka egindako erasoak arrapaladan etorri dira. Eta jardun euskarafobiko horren jomugan egonda Iruñeko udaleko aur eskoletako euskarazko plazak murriztea ere. Iruñeko udalak euskarazko hizkuntza eskaintza 160% murriztea erabaki du. Horrek, besteak beste, ditikoentzako 20 plaza baino ez dela egonen esan nahi du. Horretarako argudioa da, sententzia bete behar duela eta eskaerara doitu nahi duela eskaintza. Hiru urtetik aurrekoen matrikulazio datuek, ordea, agerian uzten dute Iruñeko familien autua zein den. Sare publikoan D-eredua 125% da Iruñean. Halere, hori justifikatu nahian, polemika dezente piztu duen neurrira egindako inkesta bat ere egin du Iruñeko udalak. Eta emaitzak, beste behin ere, agerian utzi du haiek nahiko luketenaren gainetik dagoela eskaera. Kaltetutako gurasoek udalari hainbat eskaera eta proposamen helarazi dizkiote. Eta guztiei entzun gor egin die. Modu ezin ageriagoan geratzen ari da Iruñeko udala. Errealitateari bizkar emanda, zerbitzu publikoak herritarrei ukatuz, eskubideak urratuz eta hizkuntza apartheida praktikatuz dihardu. Eta hau guztia Nafarroako gobernuaren omisioz gertatzen ari da. Alde batetik eta gai honi estuan dagokionez, gobernuak berak ere 5 aur eskola dituelako Iruñean eta euskaraz eskaintzen dituen plazen kopurua 114 baino ez delako. Herritarren eskubideak bermatzeko eta arazoak konpontzeko zaudete eserleku horietan, gezurra dirudien arren. Arartekoak berak berriki eman dio aditzera hori bera Iruñeko udalari. Gomendatu Iruñeko udalari 0-3 urte bitarteko aurreskoletan gurasoek beren seme-alabak nahi duten hizkuntzan eskolatzeko duten eskubidea kontuan har dezala eta egoki deritzon moduan zentroak, lineak edo plazak hiriko eremuen arabera behar bezala bana ditzala. Eskubide horri eta hurbiltasun printzipioari erantzuteko hori guztia eskariaren arabera. Gauzak horrela, zailtasunei aurre egiteko determinazioa hartu dugu eta mezu hau eman nahi diegu aurre matrikulazioan parte hartuko duten gurasoei. Gure seme-alabak euskeraz matrikulatuko ditugu. Jakinarren dagoen plaza kopurua benetan murritza dela eta plazari gabe geratzeko arriskua ere badagoela. Baina hori jakinda ere, lehen hiru aukeretan euskarazko aurreskolak markatuko ditugu. Gure nahiaren isla gera dadin. Egoera horretan zaudetenei hori bera egitera deitzen dizuegu. Jakin badakigunez plazak faltan izanen direla, herri aurreskola bat martxan jarriko dugu. Aurreskola hori aldi baterako izanen da, ariketa sistema publikoan euskarazko plazak zabaltzera lortzen dugun arte. Iraupen mugatukoa, datorren urteari begirako zerbait. Izan ere, gure helburua da datorren urtean Iruñeko udaleko eskaintzan plaza kopurua berreskuratzea. Horretarako, herritaren bultzada ezinbestekoa izanen da. Gure aurreskolak eredu publikoarekin ahalik eta antzik handiena izan dezan nahi dugu. Eta horretarako, harremanetan gaude aldaketen eragina jasango duten udal aurreskoletako hezitzaileekin. Aurrematrikulazioa euskeraz egin eta plazari gabe geratzen diren horiei eginen zaie tokia herri aurreskolan. Ziurrenik ezin izango ditugu denak jaso, baina lehentasuna izango dute arlo publikoan lehentasuna duten berberek, irizpide berak jarraituko ditugulako. Elkartasuna behar du oinarrian, bai finantziazioari dagokionez, bai aldarrikapena eta borroka mantentzeari dagokionez. Gutxi batzuk izanen gara herri aurreskolan egonen garenak, baina askoren auspo eta bultzada beharko da egoera injustu hori atzera botatzeko. Oh,